bigarren mailako auzo hauei buruz ari garenean, ez gaude auzo txiki edo guztiz periferian dauden auzoei buruz ari bakarrik, baizik eta baita ere, kasu honetan bezala, argazki honen bitartez irudikatu dezakegu nola 20.000 biztanle baino gehiagoko eremu batean horrelako irudipenagarriak ikusten ditugu. Zoritzarrez, irudi honek urte askotan zehar EAJak garatu duen ereduaren porrota irudikatzen du. Hain zuzen ere, 7 urtetan jada pasarela hau hemen kokatua dago eta argazki hau pentsaezina litzateke hiriaren erdigunean. Hau da, agerian geratzen da, bigarren mailako auzoak badaudela eta auzo hauetan jende asko bizi dela. Momentu honetan, eta esan bezala porrot baten aurrean gaude, hain zuzen ere EAJak urtetan zehar garatu duen hiri ereduaren porrotaren aurrean, eta horregaitik planteatzen dugu Bilbao Ria 2000 bezalako entitateek zentzurik gabeko edo zentzurik ez daukatela gaur egun eta desagertu behar direla. Mota honetako obra garatzeari begira udaletxeak egin beharko lituzke zuzenean edo harreman zuzen eta gardenaren bitartez beste instituzioekin. Orain, eremu honen urbanizazioa da tokatzen dena, urte bete beranduago bada ere, alkateak aurrekoan esaten zuen epe barruan geundela, baina jada urtebeteko atzerapena dauka soterramendu obra honek, eta horregaitik gu planteatzen duguna da, trenbide sare hau lurperatu bada, izan dela herritargoarentzat berreskuratzeko. Guk horretarako bulebar publiko baten beharra ikusten dugu, herritargoarentzat berreskuratua izango den bulebar publiko bat, modu integralean tratatu behar dena eta prozesu parte hartzaile baten bitartez. Honekin batera argi geratu behar dena da, urbanizazio hau ezin dela bilakatu A8 irteteko korridore bat, eta bestalde batetik inguruan dauden pabeioietan errekalifikazioa eman behar dela, hain zuzen ere pabeioi hauek mantendu ahal izateko. Hau horrela, Euskal Herria Bilduk konpromesua hartzen du gobernuan egotekotan, lehendabiziko 6 hilabeteetan, eremu guztionen urbanizazio proiektua modu parte hartzaile batean garatu eta bukatzeko. Denbora guzti honetan EAJaren gobernuak egin ez duen zerbait hain zuzen ere.